esaldi bat dauka preparatuta gaurko hasteko eta da egurrarena eta zurarena adar asko dituen gai badela. Nere harremana zurarekin, egurrarekin, hasten da Albaola elkartearekin dudan harremanari esker, orain dela 10 urte, Albaolaren proiektuan hasi nintzelako, eta geroztik ba hainbat lan egin ditu beraiekin eta ezagutu ahal izan dut hurbiletik egurraren mundua, zurarena, arotza eta zuhaitzak, eta hortik jaso nuenik ere lehenengo aldiz informazioa edo lehenengo aldiz konturatu nintzen ba zenbat arlo ikutzen dituen zurak, baita ilargiaren garrantzia eta horrelako ba aintzinako jakinduriatik iritsi zaizkigun hainbat gauza, ezta. Baina gero hasten zarenean lanean olako proiektu batean ba konturatzen zera ez dakizula ezer eta ezinezkoa da gainera ba urte beteko denbora izan dugu proiektu hau egiteko eta ezinezkoa da urte betean ba dena jakitera iristea, ez da lagin txiki bat jakitera iristea ere zaila delako, ez da. Sektore zabala da eta hainbat arlo ditu, hainbat lan hildo, hainbat produktu, hainbat proiektu honetan hainbat ikuspe lan egitea erronka bat izan da eta erronka zaila izan da, egia izan da, zaila izan da beti ere, ba, Mari Joseren jakindurian oinarritu naiz, pelikularen edukiak hautatzerako garaian. Baina helburu desberdina zituen pelikulak eta ez da erresa produktu bakarrarekin, pelikula bakarrarekin oso desberdina diren helburuak betetzea, ez da? Ez da erresa sektorearen oraingo radiografia bat egitea, iragana kontatzea, etorkizuna erako ateak zabaltzea, horrez gain zinemaldirako moduko pelikula bat izatea, batez ere gainera oso ikuspegi industriala eta teknikoa izan duen sektore batean, ezta? Zentzu horretan artearekin hainbeste harreman izan ez duena edo zinegintzarekin zehazki, ezta? Etzen bat ere erronka erresa eta uste dut ez ziur nago lortu dugula. Lortu dugula 5.000 piezatako puzle hau ondo osatzea. Orekak mantentzea, arlorik garrantzitsuenak isladatzea, ez dizu aukerarik ematen sakon tratatzeko arlo espezifiko bat. Beraz, helburua izan da ikusle soilari egurraren munduarekin inolako harremanik ez duen jende horri ba ate moduko batzuk jartzea, hainbat gaietarako sarrera emango diona, ezta? Hori izan da helburua.